Zentzua eta kana, rima gabe, doinu gabe, eta postura raro. Nola egiten da? Alkantute bat, doin horik ez da gode. Egin ega esanen dut ulertzen. Nabari da honek ez dut azentzurik. Alaiak ez dakit ze egin behar zu. Nik ere ez dakit oain. Baina benak zentzurik ez dut. Inoneriak badak hau hendik. Hau sekule ez du behingo, ez palintzake jen nisa.